Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan pixkat Androiden inguruan hitz egingo dugu eta sistema honetan nolabait gaur egun dauzkagu domenen inguruan. Vale. Beti bezala, hitzaldian zalantzaren bateo baldin bakoazue, komentarioen talokazue zuen zalantzaiek planteatzeko, eta noizan behin begiratzen jangoan izatalau zuen zalantzaiek argitzen saiatzeko. Gaurko hitzaldiarekin hasiko gara orduan. Sarrera, Androiden baimenen konfigurazioa, menderatzea, gure pribatutasuna babesteko eta gure gaioaren errendimendua optimizatzeko modu bikaina da. Gaur egun, Europako lege baten ondorioz esan ezagun, internet eta informatiko munduan nolabait datu pertsonalak erabili behar direnean, nolabait edozer gauzetarako baimen askatu behar digute eta hori argi eta garbi azaldu behar diguten mezu batean. Vale? Eta gaur egun edozen aplikazio erabili behar dugunean, adibidez WhatsAppa, WhatsAppean nolabait gure kokapena beste norbaitekin partekatzeko, zer eskatzen dugu? GPS-a edo ubikazioko sistema hori, bale? Erabiltzeko baimena eskatzen dugu. Ez baiago baimenik ematen, funtzio hori nolabait ezin dugu erabili. Beste baimen bat, WhatsAppen ere bai, nolabait telefonoko memorian bideoak eta argazkiak gordetzeko edo ikusteko baimena. Zergatik? Norbait izozer bidali nahi baldin dugu, gure telefonon daukagun informazio hori erabiltzeko baimen eman bartzaio, bale? Eta gauza bera da, norbait izozer bidaltzen dugunean informazio hori karpetoietan gordetzeko, sistemari edo aplikazio horri baimen eman bartzaio nolabait zati hori erabili alizateko, bestela sistemak funtzio hori ere ezin du erabili, bale? Eta horrela, edozein aplikaziorekin baimen ezberdinak dauzkagu nolabait aldatzen joateko gure iritziaren arabera, bale? Bakoitzari guk nahi dugun baimen horiek ematen, bale? Edo kentzen. Edozein momentutan baimen horiek aldatu egin daitezke, bale? Beraz, hasiera batean baimen ematen baldin badiogu eta gero ez badiogu baimen hori eman nahi, baimen horiek kendu egiten dizkiogu, bale? Bale, zergatik da garrantzitsua baimenak kudeatzea? Alde batetik, pribatutasunagatik, bale? Aplikazioek zen informaziora sardaitezken kontrolatzean, gure datu pertsonalak okerreko eskuetan erortzeko arriskua murrizten dugu, bale? Beraz, baimenak ematen ditugunean pixkat zentzuz jokatu behar dugu, bale? Adibidez, telefonoko kamarako aplikazioa erabiltzen dugunean, logikoa da, aplikazio horri, telefonoko nolabait, memoriara baimana ematea, argazkiak eta bideoak nolabait gordetzeko digusteko, bale? Baina bakarrik zati hori ikus dezala, bale? Beste aukera bat izan daiteke kamaran, GPS-ko baimen ematea. Zergatik? Argazkietan, metadatako atal horietan, sartu daitekeen datu bat izaten da, argazkia zein ubikazioan atera den. Hau da, GPS koordenada batzuk argazkiaren metadata horietan sartzea. Ez badiogu baimen ematen GPS-ko funtzio hori erabiltzeko, informazio hori naiz eta aplikazioan nolabait adierazi funtzio hori erabiltzea, ez badiogu baimenik ematen ezingo du funtzio hori erabili, bale? Beraz, horrelako gauzak argi eduki behar ditugu. Baina zer gertatuko litzateke adibidez, kamarako funtzio horretan, kontaktuetako zerrendara nolabait baimen askatzen baldin baigu. Zauka zentzu handirik, kamarako aplikazio hori, argazkiak edo bideoak ateratzeko erabiltzen dugun aplikazio bat, kontaktuetara, kontaktuen zerrenda horretara, sartzeko aukera izatea ez dauka inongo zentzurik, bale? Beraz, kasu horretan, nik ez nioke baimen emango
kontaktuen zerrendara sartzeko, zergatik, aplikazio horrek ez daukalako zerikusirik kontaktuen zerrendarekin, bale? Beraz, baimenak ematen ditugunean, kontu zibilar dugu ze baimen ematen diogun eta zein aplikazio hori, nolabait pribatutasun hori mantentzeko. Beste aldetik, ze beste puntu aipatu dezakegu nolabait garrantzitsua dela hontarako, errendimendua, bale? Beharrezkoak ez diren baimenak mugatzean, aplikazioek sistemaren baliabide gutxiago kontsumituko dituzte. Eta horrek bateriaren abiadura eta iraupena hobetu ditzake, bale? Horra argita garbi esaten du. Geroz eta baimenak murriztuagoak izan, sistemari nolabait baliabide gutxiago eskatuko dizkio aplikazio hori bere funtzionamendurako. Vale? Ondorioz, bateria edo energia gutxiago ere konsumituko du, energia gutxiago kontsumitzen baldin badu, bateriaren iraupena hobetu egiten da, vale? Eta errendimendu hobetzen da, nolabait sistemari lan gutxiago ematen baldin bazaio, vale? Zentzuzko gauza bada. Beraz, errendimendua hobetu egingo da, ez badiogu nolabait sistema guztiak, era berean funtzio guztiak atope ez baditugu jartzen, vale? Errendimendua asko hobea izango da. Adibidez, hau beste adibide bat jarrita, kamioi bat utxik baldin badago, kamioiari aurrera egitea, gutxiago kostatzen zaio eta energia gutxiago konsumitzen du, kamioia beteta baldin bada baino. Vale? Kasu honetan, gauza berdina gertatzen da. Telefonoari nolabait lan gutxiago ematen baldin badiogu, honen errendimendua hobetu egingo da. Vale? Eta bestetik, pribatutasunarekin lotuta esan dezakegu, vale? Segurtasuna daukagu. Hemenan erabilerak egokiak zaildu egiten du aplikazio maltzurrek zure gailuko funtzio sentiko horretarako sarbide izatea. Vale? Hau lehen ere aipatu dizuet. Azkenean baimenak baimen mota ezberdin asko dauzkagu eta aplikazioen arabera baimen ezberdinak eskatuko dizkigu. Vale? Beraz, hor pixkat zentzuzko gatu behar dugu, pentsatu, logikoa den sistema edo aplikazio horrek baimen mota horiek eskatzea edo ez. Vale? Hemen daukagu nolabait pausoak baimenen gauzak begiratzeko, baina hemen esan behar dugun lehenengo gauza da, telefonaterik bestera gauza hauek pixkat aldatu daitezke. Naiz eta danak Android sistemak erabili, Android bertsioaren arabera eta telefonoaren fabrikantearen arabera, gauzak toki ezberdinetan egon daitezke edo izen ezberdinarekin egon daitezke, vale, gauzaiek kontuan izan behar dira. Vale, ohiko ibilbidea zen izaten da, ajustes edo ezarpen atal horretan, vale? Hor izaten dugun menuan, aukera ezberdinen artean, aplikazioak aukeratuko genuke, ondoren aplikazioen baimenak, vale? Eta hor, ja, aldatzen joan gaitezke, vale? Alda daiteke, kokapen zehatze apur bat alda daiteke, Android bertsioaren eta gure gaioaren fabrikantzailearen arabera, bale? Hori da nik lehen aipatutakoa. Bale, beraz hori, kontuan izan, erabiltzen dugun Android bertsioaren arabera edo baita fabrikatzailearen arabera, aukera hauek izen ezberdinarekin edo toki ezberdinean egon daitezkela, bale? Hala ere, gaur egun, zarpen atal horretan gora normalean izaten dugu buskar aukera bat, bilaketak egiteko toki bat, eta bertan adibidez idatzi dezakegu aplikazioak edo baimenak, eta normalean hor ja ikusiko dugu atal hori, bale?
aukera izango dugu hor. Vale. Kategoriaren araberakobaimenak. Orduan, adibidez, kokapena, kamera eta mikrofono, bale? Kokapena, lehen aipatu dizuet, bale? Aplikazioei gure kokapen geografikoa ezagutzeko aukera ematen die, bale? GPS-a edo ubicazion funtzioa erderaz baldin badaukagu, hori izaten da bere izena, GPS edo ubicazion, bale? Eta horrek egiten duena da, nolabait gure kokapen fisikoaren koordenada batzuk nolabait jasotzen ditu, bale? Beraz, hemen ere zentzuz jokatu behar da. Ze aplikazioak behar dute guk non gauden koordenada fisikoiek. Adibidez, Google Maps jakiteko zu non zauden eta zu zeure burua hori, edo zure telefono hori, zure dispositibo hori mapa batean jartzeko, bale? Lehen jarri duan adibidean, WhatsApp bidez gure kokapena partekatu nahi baldin badugu, kasu horretan ere, WhatsAppak egiten duena da, begiratu zu non zauden, eta hori da partekatzen duena, bale? Hortarako ere, kokapena derrigorrezko izango litzateke. Mendian edo egiten ditugun txangoak grabatu nahi baldin baitugu, nondik pasatzen goazen gorde nahi baldin badugu, aplikazioiek ere logikoa da gure kokapena behar izatea, bale? Zeintzuk ez daukate beharrezkoa? Google Fotos, adibidez, bale? Google Fotosek ez dauka GPS-ko funtzio horren beharrik. Korreo elektronikoa ez da, bale? Gmail hartzen baldin badugu edo Outlook, logikoa da gure kokapena behar izatea? Ez, dauka zentzurik, bale? Beraz, gauza hauek pixkat pentsatu behar dira, sistemak edo aplikazioek baimenak eskatzen digutenean, bale? Kamera, bale? Aplikazioei gure gailuaren kamerara sartzeko aukera ematen dira da. Gure kamera erabiltzeko baimena ematen diogu, bai, ez. Adibidez, Google Mapsek kamerarantzako baimena eskatzen baldin badugu logikoa da? Ez. Zergatik, Google Mapsek ez ditulako argazkiak ateratzen. Kamerako aplikazioa eskatzen badu, bai. WhatsAppeko aplikazioak baimena eskatzen baldin badugu, ere, logiko da. Zergatik, WhatsApp aplikazioaren bitartez, argazkiak eta bideoak atera daitezkelako. Ez bakarrik memorian dauzkagunak aukeratu, baizik eta aplikazio horren bitartez, eta kamerako sistema horren bitartez, argazkiak eta bideoak atera daitezke zuzenean WhatsApp bidez. Vale? Berriro ere, zeintzuk ez dute behar? Agenda adibidez, vale? Edo notako aplikazio bat erabiltzen baldin badugu, gaur egun notako aplikazioetan irudiko notak egin daitezke, zentzu horretan logikoa da baimena ematea, vale? Aplikazioak ez badizu aukera ematen irudi edo bideotako notak gordetzea, ez dauka zentzurik horren baimena hauek eskatzea, vale? Beraz, erabili behar dugun aplikazio horren ezaugarri batzuk ezagutu behar ditugu, jakiteko logikoa den edo ez, baimen horiek eskatzea, bale? Eta gaur egun hori jakitea, ez da zaila, bale? Play Storean sartzen baldin bagara, aplikazio bat bilatzen dugunean, bertan agertzen da aplikazio horrek ze ezaugarri dauzkan, zer egin dezakegu aplikazio horrekin, eta horren arabera, erabaki dezakegu logikoa den hori baimen horiek eskatzea, edo ez, bale? Bueno, mikrofono izaten da beste aukeratako bat, bale? Aplikazioei audioa grabatzeko aukera ematen die, kasu honetan. Beraz, adibidez, zertarko erabili daiteke hau? Espiatzeko, bale? Mikrofono aktibo dagoen bitartean, inguruan entzuten duen edozer gauza grabatu dezake, bale? Edo partekatu dezake. Beraz, logikoa da notak ontarako baimena eskatzea, irudiekin gertatzen den bezala, bale? Blog de notas edo notak egiteko aplikazio asko gaur egun audio notak gordetza ere uzten du, beraz, zentzua izan dezake, honen baimena eskatzea, baina hortarako lehenengo jakin behar dugu aplikazio hori
funtzio hori daukan edo ez. Ez badiogu baimenik ematen eta aplikazioak funtzio hori baldin baduka, guk ezingo dugu funtzio hori erabili baimena eman arte. Vale? Hori argita garbi eduki behar dago. Eta mikrofonarekin gertatzen den bezala, kamerarekin ere bai, kokapenarekin ere bai, eta beste baimen ezberdinekin ere berdin gertatuko da. Vale? Baimenaz badiogu ematen eta aplikazioak funtzio hori dauka, baina baimenik ez badauka, ezingo du funtzio hori eskaini. Vale? Eta erabiltzen saiatzen garenean, eskatuko digun lehenengo gauza da, baimenak ematea, eta baimenak eman arte, mezu hori aterako zego etengabe. Vale? Bueno, kategoriaren araberako baimenak. Kontaktuak, telefonoa edo biltegiratzea. Vale? Bueno, kontaktuak, aplikazioi gure kontaktuen zerrendara sartzeko aukera ematen zaie. Adibidez, WhatsAppa. Vale? WhatsAppak gure kontaktuen zerrendan sartzen da, jakiteko zeintzuk diren zuen kontaktuak eta hauen telefonoa zenbakiak. Vale? Eta horrekin gero, berak WhatsAppean bertan, zure agendan dauden pertsona horiekin, nolabait harremanetan jartzen uzten dizu, beraiek WhatsAppean baldin badaude, bestela ez dizu aukerarik emango. Beste aukera bat, telefonoa, aplikazioei deiak egiteko eta jasotzeko aukera ematen die. Hau zailagoa da ikusten, nik behintzat oraintxe bertan ez gogoratzen horrela beste zer, zeren WhatsApp bidez adibidez deiaketa egin daitezke, baina internet bidez joaten dira. Eta telefonoko ezaugarri hau da telefonoko linea erabiltzeko. Telefonotan badakizue bi linea dauzkagu, alde batetik interneteko linea, bestetik deiak egiteko linea. WhatsAppen kasuan dei horiek deiak dira, baina internet bidezko deiak dira, ez dei telefonikoak. Vale? Beraz, baimen hau ikuste zailagoa izan daiteke zen, normalean ez dago aplikaziorik dei telefonikoak egiten dituztenak. Badaude batzuk, baina gehiengoak gaur egun internet bidezko deiak izaten dira eta ez dei telefonikoak. Bestetik, biltegiratzea. Aplikazioei gure gailuko fitxategietara sartzeko aukera ematen die. Zertarako? Bertan dagoen informazioa ikusi ahal izateko edo bertan informazioa gordea ahal izateko. Adibidez, WhatsAppa alde batetik bidaltzen diguten guztia gorde ahal izateko, baimen izan beharra duka fitxategietan informazioa uzteko. Eta bestetik, WhatsApp bidez zeozer bidali behar dugunean, alde batetik WhatsApperen bitartez kamera erabilizakegu bideoak edo argazkiak momentuan atera eta bidaltzeko, hori da lehen ikusi dugun baimenen motari, hau da kameraren baimena, baina bestetik telefonoaren memorioan dauzkagun fitxategiak, bideoak, argazkiak, Word dokumentuak, PDF-ak edo zer gauza, hor daukagun edozen fitxategi bidaltzeko aukerare ematen dugu, baina hortarako fitxategietara sartzeko baimena eman behar dugu. Ez badiogu baimen mota hori ematen, ezin izango du gailuan dauzkagun fitxategiak ikusi eta ondorioz ezin izango ditugu bidate. Beraz, biltegiratzeko aplikazioa ere berdin. WhatsAppen kasuan oso argi geratzen da, beste aplikazio batzuen kasuan agian ez da hain argi ikusten baimen hauek eman behar izatea. Hala ere, edozein aplikazioa erabiltzen dugunean, lehen aipatu dut, funtzio batzuk erabiltzeko momentuan, derrigorrezko izango da baimen zehatz batzuk izatea. Eta baimen horiek ez dizkiogu ematen, ezin izango dugu funtzio hori erabili. Eta funtzio hori nolabait erabili nahi dugunean, eta bertan ikonoan edo sakatzen dugunean, egingo duen lehenengo gauza izango da, mezu bat pantailan agertuko da, nolabait baimen horiek eskatzen. Eta baimenak eman arte, hori egingo dugun gauza bakarra, mezu hori ikusi. Ezin izango dugu beste ezer egin, baimenak eman arte. Baimenak aplikazioaren arabera pertsonizatzea. Aplikazio bat aukeratu,
aplikazioaren izen ikusiko dugu eta mandako baimenak ikusteko. Bale, bueno, hemen aipatzen duguna da, azkenean, aplikazio bakoitzak bere baimenak dauzka. Ez daukagu baimen bat eman beharrik aplikazio guztientzat. Adibidez, lehen aipatu dugun azkeneko baimena, biltegiratzeko baimena, agian aplikazio guztiak ez daukate baimen hori izan beharrik, bale? Beraz, guk aukeratzen dugu ze aplikaziori ematen diogun zen baimen, bale? Lehen ikusi dugun baimen horietatik adibidez. Bale, beraz, hemen aipatzen duguna da, nahi dugun aplikazio aukeratzen dugu, hori lehen esan dugun bezala, ajustes edo ezarpen aukeraetan sartzen gara aplikazioak eta bertan aukeratzen dugu zein aplikazio, aplikazio aukeratzen dugunean, honen aukeretako bat izaten da honen baimenak, bale? Eta horra aukeratzen dugu baimen ezberdinetatik zeintzuk ematen dizkiogun eta zeintzuk ez. Normalean ez dugu sistema hau erabiliko baimenak emateko. Normalean aplikazioa instalatuta gero edo aplikazioa instalatuta gero, aplikazioa irekitzen dugunean, zuzenean baimen horiek eskatuko dizkigu. Eta hor baimenak emango dizkiogu. Vale? Eta horrela, aplikazio bakoitzarekin. Hori izango da, normalean erabiliko dugun sistema baimenak emateko. Beste hau da, nolabait daukagun beste aukera bat. Vale? Normalean, modu erosoena baimenak emateko izaten da, hori aplikazio irekitzen dugunean, zuzenean hor eskatzen digunean, baimenak eman eta listo. Vale? Modu honetan, baimenak keintzeko erabiliko dugun normalen sistema hau. Vale? Beraz, lehen esaten nuen bezala, aplikazio aukeratu eta baimenen artean hori, gehitu edo kendu, bale? Eta gero baldintzapeko baimenak. Aplikazio batzuek baimen jakin batzuetarako sarbide aska diezakugukete behar dutenean bakarrik. Adibidez, kamerak argazki ateratzean, bale? Aplikazio ezberdinak baimenak eskatzen digutenean, kasu gehienetan, bigarrengo mezu bat ematen digute. Bigarrengo mezu horretan, lehenengo galetzen digutena da, kamera horbiltzeko baimena behar dut. Ematen diazu, bai edo ez. Vale? Adibide bezala. Kameraren adibidea jartzen dut, baina beste dozein baimen mota izan daiteke. Beraz, lehenengo adierazten dioguna da, baimen horiek ematen dizkiogun edo ez. Baimenak eman ezkero, onartu ezkero, bigarrengo mezu horretan galdetzen duguna da noiz eman nahi diogun baimen horiek. Beti, bakarrik aplikazioa erabiltzen dugunean, edo inoiz, baimenik ez eman. Vale? Hemen telefonara bera, hau pixkat aldatu egiten da nola agertzen diren bigarrengo pantaila hau esan ezagun. Vale? Kasu batzutan zuzenen bakarrik pantaila hori agertu daiteke, eta hori zuk ez esaten baldin badiozu, zuzenean ez diozu baimenik ematen eta listo. Eta baiezkoa izango litzateke, edo beti, edo bakarrik aplikazioa martxan dagoenean onartzea. Vale? Beraz, hemen telefonara pixkat aldatu daitezke mezu hauek, baina azken finean horiek izango dira aukerak. Vale? Baimenak ematen dizkiogunean, alde batetik izan daiteke beti, berdin dio aplikazioa martxan egotea, hau da guk erabiltzen egotea aplikazioa edo ez. Bestetik izango da, aplikazioa guk erabiltzen godenean, bakarrik momentu horretan ematen diogu hemena sistemak erabiltzeko, adibidez kamera, GPS-a edo agenda edo zer gauza. Eta azkeneko aukera izango litzateke baimenik ez ematea, vale? Inoiz. Punto. Eta behar dugunean, hori, lehena esan dizuet. Erabilimendu funtzio bat, baimenik ez badiogu eman momentu hortarte, lehenengo eskatuko guna da, baimen horiek ematea. Eta bideratuko gaitu, orain aipatzen genuen menu horretara, baimenak emateko. Behin baimenak emanda, funtzio hori erabiltzen utziko dugu. Oizko galderak. Zer gertatzen da, aplikazio bati baimena ukatzen badiogu? Baliteke aplikazioak behar bezala ez funtzionatzea, edo baliteke funtzio batzuk mugatuta egotea. Hau ere, lehen aipatu ditzuet. Lehen etxitako baimenak berrezar ditzazkegu? Kasu batzuetan, aplikazio baten baimenak berrezar ditzazkegu jatorrizko konfigurazioa. Hemen ere pixkat
aplikazioen arabera, aukera hauek pixkat desberdinak izan daitezke. Orokorrean esan dezakegu, edozein momentutan, baimen hauek aldatu daitezkela, bale? Lehen aipatu dugun menu horretara joan da, ezarpenak, aplikazioak, eta gero aplikazio bakoitza aukeratu, eta baimenak kendu edo jarri egin ditazkegu arazori gabe, bale? Beste ohizko galdera bat, nola jakin dezakegu zein aplikazioari diren gure datuetara sartzen? Android bertsio batzuek, baimen sarbide historia eskaintzen dute, eta horri esker ikus dezakegu gure ze aplikazioak erabiltzen dituzten duela gutxi hemen batzuk, azken momentutan esan dezakegu, edo berak historial bat gordetzen joaten da, eta azkeneko momentu horietan ze baimen erabili diren eta zein aplikazioak erabili duen baimen hori adieraziko dugu, baina beti ere hemen daukagun telefonoaren arabera, ze telefono guztiak ez dira berdinak. Eta aholkugarriak, selektiboa izatea, ez eman baimenik aplikazioei beharrezkoa ez bada, beraz hemen, lehen esan dizuedan bezala, logika aplikatu behar dugu, pentsatu behar dugu ze aplikazio den, sistema horrek ze zerbitzu ematen digun, eta zerbitzu hori emateko logikoa den baimen horiek ematea, edo ez. Hala ere, hau cookieekin gertatzen den bezala. Sistema batzuk erabili nahi baldin baitugu, baimenak eman beharko dizkiogu. Eta ez badizkiogu baimenik ematen, ezingo dugu zerbitzu hori erabili. Naiz eta logikoa ez izan, zerbitzu horrek sistema batzuk erabiltzeko baimen horiek eskatzea. Gaiz eta guretzako pertsona ezera logikarik ez izan, zerbitzua erabili nahi baldin badugu, kasu askotan derrigortzen gaituzte baimen horiek ematea. Naiz eta guk logikoa ez ikusi edo naiz eta guk pertsona bezala, erabiltzaile bezala, ados ez egon. Hemen ez dago tarteko aukerarik, edo bai, edo ez. Beraz, hori izango da gure aukera, guk aukeratzen duguna, basikamente. Eta baimenak aldian berrikusi. Aplikazioek baimen berriak eska ditzakete eguneratzeekin. Beraz, garrantzitsua da aldizka berrikustea. Aplikazioak badakizue, aplikazio gehiengoak noizean behin berrikuntzak izaten dituzela, aktualizazioak deitzen dituguna, eta aktualizazio hauek egiten ditugunean, kasu batzuetan, baimenak ere aldatu egiten dira. Normalean, baimen gehiago eskatzen dituzte. Eta, lehen esan dizuedan bezala, zerbitzua behar bezala erabili baldin badugu, baimenak nolabait eman behar dizkiogu derrigorrez. Eta ez badizkiogu ematen, normalean ez digu zerbitzua behar bezala erabiltzen utziko. Baina hori da, guk pertsona bezala, erabiltzaile bezala, erabaki behar duguna. Arrisku hori nolabait onartzen dugun, edo ez. Segurtasun aldetik begiratuta. Aholku gehiago? Aplikazio susmagarriak desinstalatu, aplikazio batek hemen gehiago eskatzen baditu edo maiz erabiltzen ez badugu desinstalatzea kontuan hartu behar da. Azkenen desinstalatuta baldin badakigu, badakigu ez digula gauz txarrik egingo. Instalatuta baldin badaukagu, izan daiteke gauz txarrik egitea edo ez. Baina desinstalatuta baldin badaukagu, seguru ez digula zer egingo. Beraz, erabiltzen ez ditugun aplikazioak beti gomendatzen da desinstalatzea, horrelako arazoak ekiditeko. Hortik aurrera bakoitzak erabaki dezala zer egin. Hala ere, badakizue, telefonarekin etortzen diren aplikazio asko, ez ditugu aukera ematen kentzeko. Hemen ere, telefonoaren arabera, kasu batzuetan aplikazio guztiak hori seguru ez, baina instalatuta etortzen diren aplikazio zati txiki bat desinstalatzen uzten digu. Eta guk erabiltzen ez badugu, aplikazioek desinstalatzeko aukera emango digu. Kasu batzuetan.
Baina, lehen esan dizuen bezala, hemen bakoitza aukeratu behar du zer egin. Segurtasun aplikazioak erabiltzea ere gomendatzen da, bale? Segurtasun aplikazio batzuek tresna osagarriak eskaintzen dizkigute, baimenak modu eraginkorragoan kudeatzeko, bale? Bueno, hemen horrelako aplikazioak erabiltzea ez da derrigorrezkoa, gomendagarria kasu batzutan bai, hori, menu ezberdinetan mugitzeko, kostatzen bazaizu, kasu horretan horrelako aplikazioak oso gomendagarriak izan daitezke. Ezarpenetako eta menutan mugitzeko arazorik ez baldin badukazu eta ondo moldatzen baldin bazara horrelako aldaketak egiten, kasu horretan horrelako segurtasun aplikazio bat agian ez daukazu hain beharrezkoa, bale? Baina ere, kasu bakoitzaren arabera. Bueno, kontuan hartzekoak orduan, baimenak Androiden kudeatzea erraza da, baina funtsezkoa da zure pribatutasuna eta segurtasuna babesteko, bale? Baimenek nola funtzionatzen duten eta nola pertsonalizatu ulertzean, zure gaioaren kontrola hartu eta esperientzia seguruago batez gozatu ahal izango dugu, bale? Hemen beti ere, hori, Europar mailan, Europar batasunak, gure informazioa nahiko babesten du beste herrialde batzuekin konparatuta. Estatu Batuetan, basikamente, aplikazioek nahi duten egin dezakete. Ez daukate baimen askatu beharrik gauzak egiteko. Aplikazio instalatzen duzu eta hortik aurrera nahi duena egin dezake. Bale? Hemen legedia zorrotzagoa da eta horrelako gauzetaz informatu behar gaituzte. Bale? Bueno, zalantzarik baldin badaukazuen mesedez komentarioaren atalean idatzi eta bestela hemen utziko dugu gaurkoz, bale? Mila esker, badakizue astero hitzaldi berri bat edo gai berri bat lantzen dugula hitzaldi hauetan. Aste honetan baimenen inguruko gaia daukagu eta hurrengo astean kontaktuen inguruko bat eta ia bukatzeko Family Link aplikazioaren inguruan hitz egingo dugu, bale? Bueno, mila esker gaurkoan hemen egotagatik eta hurrengora arte. Agur!